Urrats Euskaltegia bizitugun pandemia egoerara egokituta. Neurriak hartu dituzte ikasgeleen gehienezko edukiera betetzeko eta klaseak streaming bidez zuzenean eskaintzen ari dira. Bi baldintza bete behar genituen, batetik geletako gehienezko edukiera zaindu behar genuen eta gure geleen neurria kontuan hartuta, sei, zazpi ikasle gehienez sartzitezken gela bakoitzean. Horrek esan zuen, gainontzeko guztiek egin behar zutela gelatik kanpo, internet bidez. Eta bigarren premisa, bigarren baldintza zen, ikasle guztiak aldi berean irakaslearekiko elkarrera ginean aritu behar izatea. Guk hori eskaini diogu ikaslei. Saio guztiak zuzenean jasoko zituzela, klasean baleude bezala, batzuk ikasgelan bertan, beste batzuk etxetik, baina zuzenean eta irakaslearekiko elkarrera ginean bermatuko genuela. Alegia, ikasleek ez zuten diferituan jasoko klasea, jasoko zuten zuzenean. Beraz, horrek eskatzen zigun, gela guztietan, streaming sistema jartzea, kamarak eta mikroak ere onak. Euskaltegiak bi egoitzak egokitu ditu hainbat baliabide teknologikorekin. Kamerak, mikrofonoak, programak eta aplikazioak. Zalantza asko izan genituen, baina oso emaitza espero baino hobea izaten ari da. Ikasleak oso gustoa daude, egia esan etxetik ari dira klasetik bezalaxe. Zena da, soinua, kalitatea oso ona da. Hori probatu arte ez genekin, nolako izango zen, eta bueno, oso ondo ikusten da eta entzuten da. Ikasleen elkarrera gina klasearekin zuzenean klasean baleude bezalakoa da. Osea, oso normal klasea etxetik hitz egin eta klasean aitzen da, klasekoek izaten dutena etxean entzuten da. Osea, klasean baleude bezala ze funtzionatzen du eta metodologikoki egin ditugun egokitzapenak, claro, irakurmenak edo entzungaiak edo mintza egokitu behar izan dugu metodologia aldetik, baina oso ondo moldatu dira. Irakasleek klaseak emateko modua berrantolatu dute. Prozedura da guk utxo hasieran esteka bat jarri genien ikasleik klasunen, eta orduan erresa da, azken filian da esteka hori sakatzea eta haiek ja sartzen dira ikasgelan. Eta jarraitzen dituzte klaseak zuzenean, ez dauka beste misteriorik. Prestaketa aldetik egia da lan pixka egin behar izan dela, eta alde horretatik gehiago eskatzen du, orden gehiago eukitzea gutxinez prestatu edako materiala lehenago prestatzea horre eukitzeko plataforman, eta ikasleak klase egunean bertan lehenago imprimatu edo eukializateko. Baina bestela, saioak antzeko antolatzen ditut. Aurreatu inberri zen den lana eta aurretik prestatu baino. Bestela, nahiko normal prestatzen ditugu, bai? Ikasleak gustura daude euskaltegiko aldaketekin, eta ondo moldatzen dira klaseak presentzialki, zein internet bidez zuzenean jasotzerako orduan. Hasieran pixka bat arraroa zen, baina orain oso ondo moldatzen ari gara. Eta etxekti ondo egiten ari gara klasea eta ondo jarraitzen dugu klasea eta ez da onena, baina ondo moldatzen ari gara. Ez dut uste zaila denik, igual pixka bat aldatu behar dugu nola komunikatzen garen beste kideekin. Etxean gaudenean pixka bat zaila da komunikabideak irekitak mantentzea, baina ez da zaila, ondo moldatzen ari naiz. Talde bakoitzean dagoen edukiera, biderbi, da taldearen gehienezko edukiera. Gure gela fizikoan 6 kabitzen badira, taldean gehieneko ikasle kopurua 12 dira. Ez dugu 14 ikasle hartu, ezingo genukelako bestela, saio erdia, ikastaroen erdia modu presentzialan bermatu. Horan, hori izan da egin duguna apostua, ikasleek eskertzen dute denek dakitelako gutxienez erdia jasoko dutela ikasgelan. Urrats Euskaltegiak euskaraz irakasteko konpromisoari eutsi dio. Thank you.